Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikaslea baldin bazara, hau interesatzen zaizu. Unibertsitateak UBNAPAS jarri du abian. Eta zer da hori? Pasaporte digital bat, egin dituzun eskolaz kanpoko jarduera guztiak biltzen dituena. Zure kurrikulumaren parte dira. Geletatik kanpoko edozein jarduerak balio du. Ez, unibertsitate zabalpeneko jarduerak balio dute. Hots, unibertsitateak kredituren baten bidez aitortzen dituenak eta beraz, espediente akademikoan sartzen ahal direnak. Baina jarduera horiek asko dira. Unibertsitateak 7 taldetan banatu ditu UBNAPAS barrenean. Kultur jarduerak, kirol jarduerak, hizkuntzen ikaskuntza, ikasleen ordezkari izatea, erantzukizun sozialeko jarduerak, espezializazio ikastaroak, gaitasunetarako prestakuntza. Kontuan hartu, 24 ECTS kreditu ere lortzen ahal dituzula unibertsitate zabalpeneko jarduerengatik. Eta noiz jasoko duzu UBNAPASa? Automatikoki, titulu ofiziala eskatu eta berehala mezu elektroniko bat jasoko duzu, eta antxe izanen duzu UBNAPASa. UBNAPASari esker, unibertsitateak erraztasunak ematen dizkizu zure kurrikulumak distira izan dezan. Ona hemen zure etorkizunerako pasaportea.